Eta bueno, orain uste dut espero ez duzuen nire ezinbesteko bat. Kaixo, ni Angela López naiz eta gaur erakutsiko dizkizuet nire irabazi arteko grabaketetarako ezinbestekoak. Lehenengo gidoiak. Ez ditut guztiak ekartzen ditut bakarrik egunean grabatuko ditudan atalenak, adibidez gaur 3 ataleko sekuentziak grabatuko ditugu. Eta adibidez, pixka bat azaltzeko, hemen ipintzen ditut atal honetan ditudan, adibidez, lehenengo atalean ditudan sekuentziak, eta koloreak dira lokalizazioak. Adibidez, horia zelaia da, urdina institutoa da, eta gris hau kalea edo bestelakoa. Orduan lehenengo, gidoiak. Ezinbestekoa, ez baditut gidoiak ekartzen. Niretzako oso garrantzitsua da, beti ez bakarrik errodajean, baina errodajera ere, agendarekin joatea, agenda eta estutxea, bai agendan apuntatzeko eta baita gidoiak errepasatzeko ere. Agendan ere apuntatzen dut, bidaltzen dizkigutenean urrengo eguneko sekuentziak, jada apuntatzen ditut agendan, urrengo egunean. Gero etxera iristerakoan ikasteko. Hau bai dela ezinbestekoa, urbotila, gainera irabazi arten bereziki, adibidez zelaian, udan grabatzen dugu, bero handia egiten du, eta ura ezinbestekoa da. Gero, karta batzuk ere ekartzen ditut, denbora librea daukagunean kartetan jolasten dugu. Hanek beti galtzen du, eta nik beti irabazten dut. Gero, niretzat hau bai ezinbestekoa dela, hau da nire errodajetarako nezeserra, eta hemen hau ez badut ekartzen, ematen dit antxietatea, gutxienez. Hemen oso adi. Lehenik eta behin, hortza garbitzeko eskuila, Kleenex batzuk, desodorantea, pintza bat, hilearentzako, bazkaltzen dudanean, ipintzen dut pintza bat hilean, eta horrela gero ez dut markarik ikusten erretokatu aldiate hobeto. Nik kakaoa leku guztietara eramaten dut, eta errodajean bereziki, ezpainak margotzen dizkidate, eta nik ezpainak nahiko lehorrak ditut. Beraz, kakaoa ezinbestekoa. Eguzkitako krema, aurpegirako, gero azkazalak erretokatzeko kolorea. Toallitak desmakiatzeko, normalean makipelukoek toallitak dituzte edo gasak, baina noizbait ahazten bazait, gero etxera bueltan kotxean beti desmakiatu behar dut. Eta azkenik, nik alergia daukat eta pastilla batzuk alergia ateratzen bazait. Hau da, nezeserrean daukadan guztia. Eta orain uste dut espero ez duzuen nire ezinbesteko bat. Nire ukelelea. Normalean atseden aldiz luzeak ditugunean ateratzen dut, eta denok jartzen gara hor abesten. Itxoin, errepikatuko dute zait oso ondo. Atera, hau ez sartu, sartuko duzu fijo. Eta azkenik, liburu bat. Nik normalean ohitura daukat bazkal ostean apur bat irakurtzeko, eta hemen denbora daukadanean irakurtzen dut. Uda hontan Mari Mutilaldi baten blusa irakurtzen ari naiz, eta gutxi nejoa. Beraz, oraindik ez dakit oso ondo gustatuko zaidan, ez zaidan gustatuko, baina hementxe daukat, nire azkeneko ezinbestekoa. Hauek izan dira nire ezinbestekoak, espero dut zuen gustukoa izatea, eta segi irabazi arte ikusten, eta baita irabazi arteko bereziak segitzen. Aio! Muixu!